Mikel Gonzalezekin, Mikel, gaur porrota oso asarre, batez ere nola gertatu denagatik, ez? Bai, bai, bueno, azkenien geratzen dana resulta bada, ez? 0 puntu erute ditugula etxera eta horreaz geratzen gara, ez? Usteot ekipo ondo gondala, ez daula merezi galtzia. Usteot bastante linea iguala jarraitxo gola, azkenengo partidua moduen etxien, ba, okasinok ekuitzen, intenso egiteten, eta bueno, eta euren kanpo folian denpor asko jolasten, ez? Uste dut hau dala bidia, baina bueno, eskutzik fatia, ba, bueno, triste soy ez, baina uste dut bidia hau dala. Jendea oso azer junda gaur, epailek ere ez du lako ezer lagundu. Bai, azkenien jendeak partidu ikusten da, eta euren iritzi hauke, eta euren sentimendu dauzke, ez? Azkenien ikusi hau bia behiz egertatu da, ez? Ba, bueno, azkenien arbitru epertzonia da, eta konfunditeko aukera auke, baina uste dut gaur, ba, bueno, ez da, bela kriterio igualaz neurtu, ez? Bi taldiei, uste dut gaur, ba, beste hau zahala, ez dakit kosteta jakien gehiago eurei, ba, falta erabaki horrak edo pitetia, baina ez da izen iguala, ez? Gaur ratxe apurtu da noetan, Mikel, horrein tokatzen da kanpokoa ere, ez? Austea. Bai, ratxe apurtu da, baina uste dut ez dala apurtu joku honeko ratxea, ez? Hori bai importantia da, eta urrengo partidu begira bai importantia da. Ointxe bai, ointxe triste da, ez? Ba, bueno, ba, gaur bixen astelenean hobetu dengo zare, eta astertien ja ba, animo zu hau, ez? Eta pentsetan asteleneko partiduen. Markel Bergararekin, Markel, gaur taldeak galdu egin du, baina oso injustua, ez? Gaurko porrotau. Bai, nik uste baietz, ez? Nik uste beraino baino hobeto jolaztu egula, batez ere lehenengo zatixan, beraino baino bastante hobeto jolaztu egu, da bigarren zatixan, beraik uste oso igualago ibili gara, baina nik uste partiduan barnean egon gerala, gustora egon gera, baina gisa zen azkenengo minutuan sartu dugu Falcao, egor ja ez dakase egun zirzeinik, baina pixkat erretaguaz, ez, sensazioak hau arbitruak ere gura beraldetik asko lagundu diela, guri tarjeta segitxo entatzen ziguten, da berai eri asko kostatzen zai, ez. Uste eguneroko gauza badala, telebiztan ikuste gula ekipo handixekin, da ekipo getxikisekin alderatuta, ba, tarjetak asko ez gehiago kostatzen zai berai etatzen. Ondorio positiboa da, taldeak anoetako joko linea berdina, ez jarraitu dela gaur ere. Bai, nik uste dut ondo jolaztu egula, kontutan hartu bila da jolaztu egula Atletico Madriden kontra, badak egula ze momentutan dauan, zenba partio segitu de joan irabazten, eta ni egoiz da, bentenente pentsatzen da, beraik ez tebe gaur bate merezi irabaztia, eta hiru puntuekin dihugaz, baina, bueno, aztelen dian pentsa biharkoa, bai hori dakagulakoz. Horretan ja pentsatu ez, ja kanpoan, partidon bat eta emaitza hona lortzea. Bai, ez da beste idilitzen, ja partido galdu dugu eta gaurria galduta aurrengo partido irazin bila ez, baina hori izen kontra izan darren. Asier Ellarramendirekin, Asier, gaur ez merezitako porrota, ratxa apurtu da eta aserre ez, da? Bai, ez, nik uste nahiko meritxo indela bentsate puntuatzeko ez, da puntuatzeko bentsate partido irabazteko ez, eta azkenean ba euraz hartiru egola ez, amaieran ez, eta bueno, nik uste ba lehenengo zatixen ba nahiko ondo ibili gala, eta bigarren zatixen ere, bueno, igual eura pixkat hasi india gehiago, baina, bueno, eura, eta uste guk ez okazio klarik eta izaz ez, eta bueno, nik uste guk aukera gehiago ukirelo eta garbi iso, baina, bueno, azkenean ez duz hartu eta azkenean euraz hartiru egute. Zaleak oso azer ere joan dira, epailarekin gaur? Bai, normala ez, nik uste gehu aserre gozela, ez? Azkenean guri zeitzuan datatzi gute tarjeta eta kontra isue bak gaur bentsatik usi zau kostabitzako lateatzia, ez? Eurak ere gainean nik uste nahiko falta indagoela eta ez da nik arbitroa noa bira zeba, baina bueno, hola iseri hausak, ez? Buelta eman bertza joia porrotoni, Asier, eta astelenean bentsatu Valladoliden aurkako partiduan eta gaur ratxa anoetakoa hautsi bada, ea kanpokoa ere datorren astelenean usten den, ez da? Ba, bai, ez, nik uste partiu nahiko ona gozilea etxen, baina eskien ez gozilea hortzen premisoik ez, eta, bueno, bai, ja, hau partidua pasau, eta, ja, aztelein nire bintzat, bai, olitzen gola isi biltzen gan, da bintzat gola sartzen, da partidua irabazteun, ez. Con Alberto de la Bella, Alberto, hoy primera derrota en casa, con un buen partido, con un final polémico, con un arbitraje también, estáis enfadados, ¿no? Sí, mucho. El vestuario está tocado por eso, ¿no? Porque sabe que ha hecho buen partido, hemos tenido ocasiones, hemos dominado ante un equipo a priori que es superior, pero en el campo no se ha demostrado y fastidiado, ¿no? Porque, bueno, el arbitraje pues, no nos ha acompañado en esta ocasión y yo creo que el equipo pues merecía algo más. El equipo ha jugado muy bien, ¿no? Y también. Sí, ha habido fases, sobre todo en la primera parte donde hemos arrollado al Atlético, lo hemos encerrado en su campo. Y fútbol de toque, el campo estaba muy rápido, estaba muy bien y eso lo hemos aprovechado y yo pienso que al equipo no se le puede recriminar nada, ¿no?
Es una derrota dolorosa, pero hay que darle la vuelta, ¿no? Y pensar ya en el partido del próximo lunes en Valladolid. Así es, ¿no? Hasta ahora en Anoeta habíamos ganado. Siempre habíamos confiado, ¿no?, en ganar los tres puntos aquí, pero bueno, ahora ha habido este varapalo y hay que pensar en ir a Valladolid con todas, ¿no? Con dar la vuelta a esta situación, porque no siempre en casa hay que ganar, sino, o sea, al final fuera de casa también hay que sacar puntos.